Kaixo, bideotxo honetan, hidruroak nola formulatzen diren azalduko dugu. Lehen da bizi, hidruroen zelkapena birpasatuko dugu. Hiru mototako hidruroak daude. Hidruro metalikoak, metala eta hidrogenoa kombinatzen diren sortutako hidruroak dira, eta beste alde batetik hidruro ez metalikoak daukagu. Hidrogeno eta esmetal bat kombinatzen direnean sortutako hidruroak dira. Hidruro esmetalikoen barruan azido hidrazidoak dauzkagu edo hidruro lurrunkorrak. Lurruntzeko joera handia duten hidruroak dira. Eta izen propioa dutenez ikasi behar dugu buruz. Guazen ikustera nola formulatzen diren hidruro metalikoak. Demagun, hidruroaren izen kimikoa ematen digutela eta bere formula kimikoa idatzi behar dugula. Lehendabizi, irakurtzen duguna idatziko dugu. Beraz, berun irakurtzen dugunez, berunaren ikur kimikoa jarriko dugu. Gero jartzen du di hidruro. Horrek esan nahi du di bi hidrogeno daudela. Beraz, formula kimikoa da PbHb. Urre trihidruroa. Lehendabizi urre irakurtzen dugu. Beraz, urrearen ikur kimikoa jarriko dugu eta gero ikusten dugu trihidruroa. Horrek esan nahi du tri hiru hidrogeno daudela. Eta bere formula kimikoa AuH3 da. Orain kontrako ariketa egingo dugu. Formula kimikoa ematen digute eta bere izen kimikoa idazteko eskatzen digute. Ba, adibidez, hemen daukagu FeHb. Ba, lehen bezala, idatziko dugu irakurtzen duguna. Lehendabizi ikusten dugu burdinaren ikur kimikoa. Beraz jarriko dugu burdina. Gero ikusten dugu hidrogenoak bi hori daukala. Horrek esan nahi du bi hidrogeno atomo daudela formula kimikoan. Eta hori nola adierazten da? Ba, jarri behar dugu di aurrizkia eta gero hidruro izenaren bukaeran. Beraz, burdina dihidruroa. Hurrengo kasua da CuH. Irakurtzen dugun lehena da kobrearen ikur kimikoa. Beraz, idatziko dugu kobre. Eta gero, ikusten dugu hidrogeno bakarra dagoela. Beraz, jarriko dugu mono hidruroa. Orain hidruro esmetalikoen formulazioa ikasiko dugu. Eta azido hidrazidoak ikusiko ditugu lehendabizi. Adibidez, formula kimikoa eskatzen digutela. Lehendabizi ikusten dugu azido hitza. Beraz jarriko dugu hidrogenoa lehenengo lekuan. Gero ikusten dugu sulf hidriko. Sulf sufrearen erroa da. Beraz jarriko dugu sufrearen ikur kimikoa. Orain zenbat hidrogeno dauka azido sulfidrikoa? Ba, hori jakin behar dugu buruz bi hidrogeno duela. Selenio bezala. Beraz azido sulfidrikoan eta azido selen hidrikoan beti jarriko dugu bi hidrogeno. Azido klorhidrikoa, lehen bezala, azidoa irakurtzen dugu lehendabizi, beraz, badakigu hidrogenoa kokatu behar dugula lehenengo lekuan. Eta gero ikusten dugu klorhidrikoa. Klor, kloroaren erroa da, beraz, idatziko dugu kloroaren ikur kimikoa.
Zenbat hidrogeno jarriko dugu formula honetan? Bueno, ba, jakin behar dugu, fluor, kloro eta bromoaren kasuan hidrogeno bakarra jarri behar dugula. Orain kontrako ariketa azalduko dugu. Demagun, konposatuaren formula kimikoa ematen digutela eta bere izena eskatzen digutela. Bueno, ba, ikusten dugunez hidrogenoa dagoela lehenengo lekuan, badakigu azido hidrazidoa dela. Beraz, honen izena izango da azido eta selenio agertzen denez selen eta gero jarriko dugu hidriko atxizkia. Beraz, izena da azido selenhidrikoa. Urrengo kasuan HBR konposatu honetan ikusten dugu ere hidrogeno lehenengo lekuan dagoela, beraz azido hidroazidoa da eta jarriko dugu bere izena. Azido bromo dagoenez jarriko dugu bromoaren erroa, bromo. Eta gero gehituko dugu hidriko atxizkia. Beraz, konposatuaren izena azido bromidrikoa da. Hidruro lurrunkorren kasuan ikasi behar ditugu konposatu hauen izenak buruz. Boro, borano, karbono, metanoa, silizio, silanoa, nitrogenoa, amoniakoa, fosforo, fosfina, artzeniko, artzina, oxigeno, ura, ba, horrela da. Ikasi behar dugu buruz eta ez dago ez da ebaidarik. Adibide honetan daukagu hidruro guztiak nahastuta. Kaltzio di hidruroa, ba, ikusten duguna jarriko dugu. Kaltzio, ba, kaltzioaren ikur kimikoa. Di hidruroa, beraz, bi hidrogeno. Kobalto trihidruroa, kobaltoaren ikur kimikoa eta gero trihidruroa, beraz, hiru hidrogeno. Burdina dihidruroa, burdinaren ikur kimikoa eta dihidruroa, di horrek esan nahi du bi hidrogeno daudela. Azido selenhidrikoa, bueno, ba, azido irakurtzen dugunez, hidrogenoa jarri behar dugu lehenengo lekuan eta selenhidrikoa dagoenez selenioaren ikur kimikoa jarri behar dugu eta bai ikasi behar dugu edo ikasita eduki behar dugu selenio eta azufrearen kasuan bi hidrogeno atomo daudela. Silar hidruroa. Bueno, ba, silarraren ikur kimikoa jarriko dugu eta jarraian hidrogenoa. Ezer ez dagoenez, honen aurrean ezer ez dagoenez, hidrogeno bakarra dago. Metanoa. Metanoa izen propioa da, beraz ikasita eduki behar dugu bere formula kimikoa. Litio hidruroa. Lehendabizi irakurtzen dugu litio, beraz litioaren ikur kimikoa. Eta gero hidruroa, beraz hidrogeno jarriko dugu. Mono di tri ez dagoenez, ba, hidrogeno bakarra dagoela esan nahi du. Beraz, hidrogeno bat. Azido fluorhidrikoa. Azido. Irakurtzen dugunez, hidrogeno jarri behar dugu lehenengo postuan. Eta gero fluor irakurtzen dugu, beraz fluoraren ikur kimikoa. Zenbat hidrogeno jarri behar dugu? Bueno, ikasita eduki behar dugu kloro, fluor, bromo, halogenoen kasuan hidrogeno bakarra jarri behar dugula. Eta hemen daukagu kontrako ariketa. Hemen formula kimikoak ematen dizkigute eta haien izenak idatzi behar ditugu. Bueno, lehenengo kasuan hidrogeno dago lehenengo postuan. Beraz, azido hidrazidoa da.
eta azufrea dagoenez azido sulfhidrikoa da. Urrengoa, MnHb. Bueno, idatziko dugu ikusten duguna. Mn manganesoaren kimikoa denez, idatziko dugu manganeso. Eta gero, bi hidrogeno idatzita daudenez, jarriko dugu di hidruroa. Urrengoa, kobrea eta hidrogenoa, idatziko dugu ikusten duguna. Kobre. Eta gero, zenbat hidrogeno? Bueno, ba, bakarrik bat dagoenez, jarriko dugu mono hidruroa. Urrengo formulan, ikusten dugu beruna. Bueno, ba, berun. Eta orain, di jarriko dugu, bi hidrogeno, ikusten ditugulako. Beraz, di hidruroa. Urrengoa, pH-iru. Bueno, hau hidruro lurrunkorra denez, izen propioa dauka eta buruz ikasita eduki behar dugu. Eta bere izena fosfina da. Urrengoa, K ikusten dugu. K potasioaren ikur kimikoa da, beraz idatziko dugu potasio. Eta gero hidrogeno bakarra ikusten dugu, beraz jarriko dugu hidruroa. Hidrogeno bakarra dagoenez jarri aldugu mono hidruroa. Baina kasu honetan ez dago zalantzarik. Potasio hidruro bakarra dago. Beraz mono jartzen ez badugu ez da zer gertatzen. Baina bueno, badazpada jarri aldugu mono hidruroa eta horrela ez dugu inoiz txarto edukiko. Urrengo adibidean ikusten dugu hidrogeno lehenengo postuan, beraz azido hidrazidoa da lehen bezala. Bueno, ba, azido hitza idatziko dugu. Gero jarriko dugu kloroaren erroa, beraz klor. Eta gero bukaeran jarriko dugu hidriko. Bere izena azido klorhidrikoa da. Eta bukatzeko ikusten dugu nikelaren ikur kimikoa. Beraz idatziko dugu nikel. Eta hiru hidrogeno ikusten dugunez jarriko dugu tri hidruroa. Bueno, ba, hori izan da hidruroen formulazio kimikoaren azalpena. Gero arte.